Begira, etorri irakurtzen dago. Notatzen da marikoia dela eta gizona gustatzen zaizkiola. Zakile usaina du eta nazkagarria da. Gainera gaiz usainitza dezu eta raroa zea. Marikoen nazkagarria ez dauzkazu eskubiderik eta inoiz ez nizak izango zu bezalakoa. Venga, guazen. Beti, Beran dira ematen jolitzen. Egia esan ez du berezi. Nire gainera identifikatuta sentitzen naiz. Nire ere puntia gustatzen zaizki. Baina beste esaten badien puntia gustatzen zaizkidala, izugarrizko irainak, golpeak... Izugarrizko gauzak eso egon dituzke. Benetan ezakitzen egin! Kasu hau antzerki bat izan da, baina horrelako kasu erreal asko da badaude. Juritzekin sartzen diren mutilen pentsamendua aldatu behar da. Gaur egungo nerabe gehienek pentsatzen dute heterosexuala ez izatea zai txarra dela, baina ez da egia eta gutxinaka pentsamendu hori aldatu beharra dago. Ezin dugu horrela jarraitu, bakoitza den bezalakoa da. Ez aldatu zure izaera beste pertsonen iritziagatik.